Gaueko 11:46, Ander Muruak pronostikoak bete eta 22-16 irabazi dio Irai Zubizarretari Jurretan jokatutako buruz-buruko B serie txapelketako final laurdenetako ligaxkako B multzoko 3. jardunaldiko 2. norgehiagoka, gogora ezagun beste norgehiagoka teorian Senarrek eta Amiano jokatu behar zutela, baina Senarren eskuetako arazo batzuk tarteko ez du jokatzerik izan eta ondorioz soilik Zubizarretak eta Muruak jokatu behar zuten norgehiagoka erabakigarria jokatu da eta aipatu moduan Ander Muruak irabazi du eta honenbestez lehenengo aldiz finalerdietara sailkatu da buruz-buruko txapelketan arrasateko aurrelaria. Gogora ezagun, bi pilotari hauek, batetik Irai Zubizarretak irabazi egin zion, Beñat Senar herritarrari, eta Ander Muruak Unai Amianoren aurka galdu zuen, honenbestez, bi hauek 3. jardunaldira bizirik, baina norgehiagoka erabakigarria jokatu beharrean iritsi dira ia labizikoa, partida klasikoa izan da gaurkoa, eta pronostikoak betez Ander Muruak irabazi du. Hasiera hala ere Zubizarretarena ikeragarria izan da, lehenengo tantoa gogorra izan da benetan, biak ala biak piloteo klasikoan aritu dira, lauterdian ari zirela ematen zuen, ez bata eta ez bestea ez dira bat ere pilotari luzeak, eta hor aurrean beste baliabide batzuk erabili behar izaten dituzte buruz-burukoan lehiatzeko, eta erritmo bizian aritu dira lehenengo tanto horretan, eta 3-huts aurreratu da Iraitz Zubizarreta, hasiera ona eman dio, ataungo aurrelaria gainera erabakitasunez ikusi dugu, sakearekin ere asmatu du, ikusi dugu ez, sakearekin batez ere Ander Muruaren airea ekidin nahi zuela, eta zeinen garrantzitsua izan den sakeak gaurko norgehiagoka honetan. Jada, pilotari profesional guztiek bai buruz-burukoan zein lauterdikoan jokatzeko sakea funtsezkoa dute, azken finean sakea luze egiten baldin baduzu, edo sakearekin asmatzen baduzu behintzat, tanto erdia egina daukazu, badira, sakeak errestatzen ere pilotari oso onak, baina erabakitasunez jokatzeko eta tantoan nolabai zure eremura eramateko aukera ematen dizu ongi sakatzeak, eta gaurkoan ikusi da, funtsezkoa izan da sakea, biek ala biek etekina atera diote, izan ere 3-hutseko horren ondoren 8-hutseko partziala egin dio Ander Muruak, eta hor hasi da, Murua jokatzen. Oso pilotaria Ander Murua, oso pilotaria, piloteoan pilotak gaizto jartzeko sekulako ahalmena du, defentsan ikeragarri hobetu du, eta hori gaurkoan oso garrantzitsua izan da, defentsa hori, eta gainera defentsatik erasora pasatzeko ere ahalmen ikeragarria du. Ahalmen handia du alde horretatik, eta hori oso garrantzitsua da Ander Muruarentzat. Hala ere, Zubizarretak baditu bere armak, inoiz ez da buruz-burukoan nabarmendu izan den pilotari bat izan, Iraitz daramatzan urteetan, lauterdian askoz ere gehiago nabarmendu da, naiz eta oraindik ez duen txapelik lortu, baina lauterdian askoz ere gehiago nabarmendu da Irai Zubizarreta, eta gaurkoan ere hori ikusi dugu, ez? Sakearekin batez ere, min ikeragarria egin dio, eta hor, gainera, norgehiagokaren garapenean pentsatzen genuen behar bada Muruari ere zalantzak sortuko zizkiola, eta ziur sortu dizkiola, 12-8 aurreratu da Murua, gero hor akats nabarmen bat egin du, eta hori izan da gaurkoan Iraitzen hankazulo handiena, momentu erabakigarrietan, ez hor partida pare-parean biak balantza orekatua zutela zeudenean, hor Iraitzek egin duela huts eta Anderrek opari horiek bikain baliatu ditu ondoren, 12-8 aurreratu da esan bezala, eta ondoren jada 18-11 partida erabat hautsita zegoen, Ander Muruak gehiago izan da, kantxan oroar Iraitzek ez ditu bere aukerak baliatu, eta izan ditu zenbaitetan Ander Murua ere askotan ikusi dugu, ez naiz eta tantoa bere aldera erori keinu, bere buruarekin haserre bezalako keinuak egiten, ez, eta normala zen azken finean, abagune batzuk utzi baitizkio, baina Iraitzek ez du jakin baliatzen, eta hori izan da gakoa, ez, eta noski hori ere nekearen poderioz eta Ander Muruaren merituaren poderioz ere lortu du nolabait, eta Iraitz, hasieran fin ibili bada ere, eta ondoren harrapatu baldin badu ere, azkenerako ezinean ibili da,
murua gehiago izan da jokaldiekin, batez ere biak dira oso efektozaleak, baina gaur murua gehiago asmatu du efektoekin, eta ofizio handiko partida atera duela esango nuke aurrera muruak, hor zortzinako hori funtsezkoa izan da, inolako zalantzari gabe, funtsezkoa izan da une hori, baina muruak jakindu, eusten iraitzen opariak ere noski lagundu dio, jakindu eusten sakearekin ere asmatu du, eta hor erabat amildu da Ataungo aurrelaria, eta azkenerako naiz eta markagailua apur bat hurbildu denez, 16 behintzat, azkenerako 22 eta 16, eta honen bestez Ander Muruak jokatuko du finalerdia, eta ea zenolako finalerdiak ikusten ditugun. Oker ez baldin banago behintzat datorren astean, datorren ostiralean jokatuko dira Irunen, eta noski kirolunean bai atarikoa eta baita partiden analisiak ere izango dituzue, beraz, ikustekoak izango dira egia esan, eta ea ze ikusten dugun, batetik Amiano eta Rekalde izango dira, nor baino nor gehiago, eta bestetik Alberdi bigarrena eta Ander Murua, inork ez du, ez buruz buru, bai, binaka Murua txapeldun izan da urte, baina inork ez du, eta Amianok ere jokatu zuen, finala lauterdian, Rekalde eta Alberdi Lirake finala oraindik ere jokatu ez duten bakarrak, baina oraindik inork ez du txapelik, eta beraz, txapeldun berria izango dugu, eta ziur finalerdi lehiatuak eta politak ikusiko ditugula. Gogoratu beraz, Muruak 22, Zubizarretak 16 Jurretan